Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, un cuerpo puede ser también el camino de otro izeneko solasaldia izango da Andrea Fernández Plata eta Estefanía Caro idazleen artean. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Un cuerpo puede ser también el camino de otro, entre las escritoras Andrea Fernández Plata y Estefanía Caro. Bueno, ¿se oye? Arratsaldeon. Benetan izugarria da niretzat gaur hemen egotea. Eskertzekoa da, mila esker, jaialdiari eta etorri zareten hoi. Benetan inpresioa ematen dit, orain dela ordu batzuk ni 3. DBH-en nengoen eskolak ematen, orain dela ordu batzuk. Eta aditz modalak irakasten nengoen, alemaneraz, eta autobus bat hartu dut, eta orain hemen nago, zuekin. Zerbait buruz hitz egiteko, ez dakit, ze gai izango dugun izpide, benetan eromena da, baina oso eromen ederra, literatura. Zer moduz, Andrea, bueno, bai, niretzat ere digestioa egiten ari naiz, eta ikusten dut neure burua ona oholtzara igotzen, ez da, Azkuna zentroan dagoen performance-a, mila esker, Azkuna zentroari eta harreragatik, eta honelako guneak sortzeagatik, hemen literatura izango dugu izpide, eta literatura gainera ez da bakarrik idaztea edo hitzak, literatura testutik haratago doan zerbait ere bada. Konferentzia honen izena da, gorputz bat beste baten bidea izan daiteke. Eta irakurri nuenean, gaizki irakurri nuen eta pentsatzen nuen gorputz bat beste baten sostengua izan zitekeela, ez da? Niretzat ideia oso polita zen, elkarrizketa baterako. Eta orduan, ideia hori sortu zitzaidan buruan, adibidez bil lagun, parrandan egon direnak, eta falostean pixkat edanda daude, eta bata bestearen gainerantz dator, eta azken finean da, batak bestea babesten, edo batak bestea sostengatzen, sostengu hori ematea. Hori izan da niretzat irudia, eta hori dantzarekin edo mugimenduarekin oso lotuta dagoen zerbait da. Hau da, forma bat eskulpitzen denean, eskulturara ekartzen denean, gorputzak ere hori egiten du, bi biderantz du. Alde batetik harrera egiten du, zabaltzeko, eta beste alde batetik, beste norabide batean ere lan egiten da, da, bultza egiten da, eta sostengu moduko bat ematen da, eta ideia zoragarria iruditu zitzaidan, solasaldi baterako eta konferentzia baterako, berdina egin genezake baita pentsamenduarekin, zabaldu, sostengatu, ekarpena egin. Pentsamendua egiteke dago, eta behar bada, hor behar dugu irudimen kolektibo bat beste modu batera lan egiteko. Eta irudi hori oso ondo etorri zait, geure eleberrietan ere oso presente dagoelako. Andreak bere eleberri zoragarrian sorginkeria hutsa da, eta berak Claro, de que un cuerpo es el camino de otro cuerpo, pero zilborresteari buruz hitz egiten du, hori gorputzaren beste bide bat da, eta baita emakumeen sostenguaz ari da bere liburuan, ez da? Deskribatzen dituzu ama bat eta alaba bat, alabak amari laguntzen dio, ez da? Eta altzatzen laguntzen dio, eta Andreak hor gauza eder bat dio, eta zera dio. Hau da, ez da, ama gaixoa ez da existitzen. Alabak amarekin dantza egiten du, eta gorputz bakarra egiten dute, oso irudi ederra da. Bai, badago denda, aintzinako denda bat, nire etxean dagoena, janari denda bat, ni herri txiki bateko naiz, da Lizatik nator, eta nire herria Irla bat da, Illa Darosa deitzen da, 7 kilometro karratu, baino ez ditu. Orain dela 39 urte gaude kontinenteari lotuta, baina, Espainiako Errepublika Independente ere autoizendatu zen, 3 egunez, baina, ikus dezazuen zein den gure dinamika, ez da guri indio deitzen digute, pixkate, gutxiesteko modukoa da, iraina da, baina horrela gaude.
Eta irla hori horrek hor dirau, eta leku utopikoa izan daiteke, ez da? Adibidez beste utopia batzuen antzera, dela urtzaroa edo beste gune batzuk. Beraz, niri gustatzen zait asko saharrekin lan egitea. Bizitzaren arkeologia egiten dut, eta orduan badaukat bizilagun bat, Ester, 93 urte ditu, okerrez banago, eta argazki batzuk egitea nahi izan nuen, eta egun batean bertara joan nintzen, alaba irten zen, emakumeak mugikortasuna badu, baina nekez egiten du oinez, ezta? Eta orduan terik, alabak, ama sostengatzen zuen, baina oso modu, hau da, inkontzientean, ez da, nik ez dut pentsatu nola erseri nahi zen hemen. Alabak emakumea hartu zuen, eta ez zirudien gaixorik zegoenik. Beraz, hor, dantza moduko bat ikusi nuen, esku bat hartu zuen, gero atzera, teriren lana ere, terik kaxak kargatzen ditu supermerkatu batean, indartsua da. Eta momentu batean, ni enfokatzen nengoela, ezer esan gabe, hanka horrela jarri zuen, eta ama jesarri zuen hankaren gainean. Eta niretzat hori, totem bat izan zen zuretzat, ez da? Eta niri asko gustatzen zaidan ez horrekin lan egitea, ez da? Nik ez dut behar, ez da, inspirazioa bilatzeko ez dut bidaiatu behar, egia da, elaberriak irakurtzerakoan eta, asko gozatzen dut, ez da, Martera doazenean, eta ikusten badut hor, oso gauza exotikoak, baina niri inguruko emakumeek inspiratzen haute, eta orduan hor sartzen naiz, eta hor badaude bertatan berduja, dantzan. Eta nik irakurria neukan, nik ondo irakurri nuen, hau da, gorputz bat, beste baten bidea da, eta horrek pentsarazi zidan, hau da, gorputza. Guk erabiltzen ditugun disiplinetan, ez da, dantza eta ilustrazioa nire kasuan. Eta honek bide ematen digu urrengo ideia erabitu. Hemen gaude, hemen badaukat aurkibide bat, ez dakit dena irakurriko dugun, behar bada bai, baina niretzat ilustratzea, idaztea, nik grabatu tailerra dut, zeramika egiten dut, ilustratzailea naiz, gara izan. Eta hasi nintzenean, liburua Sabina Urrakarekin egin nuen, Caballo de Troyan, martxoan argitaratu zen, eta hasieran pixka lotza ematen zidan, eta segurtasun gabezia neukan beste idazle batzuekin jesartzerakoan, pentsatzen nuen, idaztea, ez da? Baina amak kontatzen zidanean, adibidez, gauean ezin zela zaraterik egin trasnori deitzen geniolako eta amak ahoskotasunetik ere idazten zidan. Eta amak, izekoek, eta ezta? Eta hori gero nik irudietara ekarri dut, eta horri zurian historia bat egin behar duzu, ezta? Eta hori idaztea ez bada, zer da? Eta ez dakit zure kasuan nola izan den, ezta? Dantzarekin, zure liburuan ere dantza dago, ezta? Gorputz batek beste bati deitzen dio. Eta ez dakit nola heldu zaren zu horretara, nire ustez bi liburu oso fisikoak dira, eta bi disiplina oso fisikoetatik gatoz, edo bisualak diren bi disiplinetatik gatoz, biak ala biak, eta nik Pomulo Ilejanian nahi nuena zen mugimendua islatu. Eta nire ikuspegia. Ez naiz dedikatu profesionalki, baina askotan urte askoz dantzan aritu naiz, eta horrek eragina izan du, beraz, oso liburu fisikoak dira. Eta hor argi ikusten da eta badago baita, modu bat lurraldeari buruz hitz egitekoak gorputzaren bidez. Gorputza batzuetan lurraldearen neurria da. Hau da, zuk zure liburuan, diozu, gauean izurrak min ematen dutela eta irla ez dela hasten. Ez da, orduan, gorputza zer da lurraldearen neurria esan dudan bezala. Nire liburuan historia ere bi emakumeen inguruan pasatzen da, hau da, ama alaba, eta errotuta daude orainaldian eta ezin dira mugitu. Ezin dute aurrera egin, badaukatelako alabak krisi existentzial bat, eta amak mugimenduari uko egin ziolako, ez ziolako zentzurik ikusten, eta orduan bide bati ekiten diote, hasten dira ekialderantz ibiltzen hirian, eta daukatena da pixkat helburu bat, ez da, etorkizunerantz joatea eta geldiune horretatik irtetzeko grina. Beraz, nik hor espazioa denbora bilakatzen dut, eta hori gorputzaren bitartez. Beraz, azken finean niri horrek elikatzen nau, disiplina horrek elikatu nau, liburu hau idazterakoan baizuk bidaia bat egiten duzu amarekin, ez da, lerro zuzena dirudi, baina niretzat bidaia hori
joan etorrikoa zen, ez da, nola silborreste hori lehen aipatu duzuna, eta ona etorri horretik hitz egin duguna, hau da, gure liburuek ze marrazki egiten dute, edo irudukatuz gero nolakoak izango lirateke. Niretzat ez da, lerro zuzen eta egia da, liburuan badaude alderdi oso grafikoak, ez da, eta hor letrak apurtzen dira, hor badago zeinu bat, badago irudi bat, badago isa bat, hortik bizitza hasten da, eta Mediatekarako liburu bat sinatu behar izan dut gaur, buelta eman diot, eta jartzen zuen, Andrea Fernández, 1985 barra, eta bai, ez da? Barra hori edo gidoi hori, gero, ez? Horrek zer esan nahi du, ez da? Horrek zirrara egin dit, eta horre ere badago, Xa hori ere badago, hau da, non gauden, hemen gaude, baina ez dakizu nora eramango zaituen. Eta hori sentitu nuen nik, hau da, zure liburuak ze marrazki du, hondartzan, eta txikia zarenean hondartzan adibidez, aretzan, eta espazio berdinan ari zara, baina barrurantz, ez da? Eta hori sentitu nuen zure liburuarekin, eta horrela egiten dugu, ez da? Bai, gauza espektakularrak egin ditzakegu, ez da? Nik hau hartu, ura bota, eta ura hau pozoitu egotea, eta orduan begiratu beharko den nork pozoitu duen ura, eta niri hori zait interesatzen, niri gustatzen zait leku batean gelditzea, eta ikustea zer gertatzen den, eta badirude hasieran ez dela zer gertatzen, baina gero gertatzen da, eta hor badago magia moduko bat, eta hori zure liburuan dago, eta neure liburuan ere badago, hau da, barrurantzari gara, ez da, leku berdinan, baina barrurantz egiten. Nik horrela sentitu dut, bai, honi buruz hitz egiten geundela, zuk esaten zenuen guztia oso argitsua iruditzen zitzaidan, hau da, lerroak, ez da, liburuak irakurtzen ditugunean ikustea ze marrazki uzten duten, eta ze lerro dauden liburuetan, enuen inoiz hori planteatu, zurekin hitz egin nuen arte. Interesgarria da, oso, askotan, liburuetan gauza asko gertatzen dira, eta lerroa oso argia da, ez da? Hau da, lerro horizontal oso argia, baina sakontuz gero, niri gustatzen zaidan liburuak zeintzuk dira. Behar bada ez dira inbeste gauza gertatzen, eta lerroak oso soilak dira, ez dago lerro zuzen bat, badaude 3 puntu, edo badaude espiralak, edo beste forma batzuk, batzuetan formak apurtu egiten dira. Eta batzuetan utsuneak ere badaude, ez da, amaitu gabeko lerroak eta ezeresari beldurrez diotenak. Beraz, polita iruditu zitzaidan, niretzat, nik egin behar banu, hau da, zure liburua nola marraztu, hau da, nik mugimendu batekin zure liburua irudikatu beharko banu, niretzat espirala izango litzateke. 7 kilometroko karratuko irla da zurea, bere buruaren gainean enroskatzen dena, hau da, denboraren zehar zulo bat, eta gero beste irudi oso potentea erabiltzen duzu, zoragarria dena, baita, silborrestearena. Eta niretzat zure liburua espirala da. Hau da, etengabe konektatzen dena, aurreko partea eta atzeko partea etengabe lotzen duena eta bilatzen duena, eta barrori nik horrela irudikatzen dut. Eta bai, behiratu behar dut, bai, liburuek ze irudi uzten dituzte, oso polita da. Eta lehen esan duzuna, batean kontadoreari begirari naiz, eta hemen badirudi bomba bat daukagola, bai, bomba bat dago, tik-tak, hor badago atzera kontu bat, eta liburuarekin, niri pixkat amorrua ematen zidan, eta pixkat pena, ez da, argudioa, eta bizitzarena zein da, bizitzaren aria zein da, ez da. Mis abuelas, ¿no? De que gracias por enseñarme que la vida es suficiente. Eta amamei, amametan pentsatzen dut, ez da, beraiek eman zidaten, hemen dago dena, erabil dezakezun guztia. Eta badago kontzeptu bat, ondo diodan, japonearrez, uste dut esaten dela, eta da, isiluneari buruz hitz egiten duena, ez da? Hau da, bi noten artean dagoen isilunea, zu zerbait jotzen ari zara, eta hor badago gako bat, ez da, leku bat. Eta gure liburuetan nik espazioa uzten dut, irakurleak ere bere ekarpena egin desan. Eta niretzat horrek harritzen nau, ez da? Hau da, liburu bat irakurtzen duzu, eta espero duzuna bilatu nahian, ez da? Eta gero hizkuntzak ematen duen zerbait, Galizan, galegoarekin, gure Irlan, galegoa desberdina da gainera,
eta irlako pertsonek galego hori erabiltzen dute, eta nik idazten dut hizkuntza hori erabilita, ezta? Eta orduan nik badaukat gaztelera eta galego hori. Eta jendeari ez zitzaion gustatzen, esaten zidan, ez? Hiztegira jo behar dut, baina idazketa musika da, hor badago soinu bat, ezta? Soinu bat, musika, idazketaren musika entzun behar dugu. Eta ez da behar, hor badago isilune bat, hor badago basuriz dagoen kuadro bat, zuk marrasteko, umea zinenean bezala, eta hor placer eta harridura gaitasun hori galdu dugula uste dut. Guztiz ados. Ez dakit, nola bizi duzun zuk. Azken fina lehen eleberria duzu, eta nik ere bai, eta niretzat kontatu beharretzena kontatzea, azken finean edo, bueno, ni hasi nintzenean, egia esan enekien, zer irtengo zen ariketa honetatik, gu ez gara ezagunak, orain bai, bueno, behar bada gaurtik aurrera bai. Baina, noski, nik enekien ez da argitaratuko nindutenela, enekien zein zen asmoa, helburua, eta autore berria irakurtzen duenak arrisku bat hartzen du. Hor badago ingenuitate ariketa bat, ezagutzen ez duzun norbait irakurtzea eta fidatzea, ez da, niretzat hori, bueno, ingenuitate ariketa ederra da, baina nire erantzukizuna sortzen dit irakurlearekiko. Noski, azken finean zuk zer egiten duzu, zeure burua pisina batera botatzen duzu, uste duzu ura egongo dela, baina ez dakizu, erroka maite duzu eta konfidantza osoz egiten duzu, baina ez zaude ziur, ezta? Orduan niri horrek izugarrizko presioa eragiten zidan, eta beldur nintzen. Idaztera jartzen nintzenean, pentsatzen nuelako, baina honek badu interesik, merezi du, norbaitek irakurriko du, kontatu behar diren gauza hoiei buruz ari naiz, bereziki emakumea zarenean, ez ezaguna badiru badaudela gai potolo batzuk, izpide hartu behar ditunak, ezta? Baina behar badanik beste zerbait buruz hitz egin nahi du, dantza pausu bat, edo txoriei buruz, edo ez dauka zertan purian dagoen gai bat erabili beharrik, edo adibidez bortizkeria, edo horrelako gai batzuk, eta horrek presioa eragiten zidan, pentsatzen nuen honek ez dauka interesik. Eta zure liburua hartu nuenean, hor ikusi nuen, zure novelan, zure eleberrian sartzen garenean jarroa, hor badago abiadura eder bat. Hau da, ez da motela, baina bai pasiatzeko bide ematen duen abiadura bat. Eta uste dut libre egon zarela, hau da, presiotik alde egiteko gai izan zarela uste dut, ez? Neoizko argi horietatik alde egin duzu, zuk nahi duzuna kontatzen duzu, eta hori izugarri gustatu zitzaidan. Eta ariketa hori izugarri zaila iruditzen zait. Azken finean, bai, nahi duzuna konta dezakezu, baina inork ez zaitu irakurtzen, ezta? Eta denon helburua da irakurria izatea eta argitaratzea, beraz niretzat hori burua ustea da idazterakoan, eta uste dut bete-betean asmatu duzula. Bai, noski, bai, zuretzat ere, zeure buruarentzat ere idazten duzu, ezta? Eta naiz eta zuk jakin badakizun zuretzat idazten duzuna, baina badirudi idazlea argitaratzen duena dela soilik, ezta? Niretzat hori absurdoa da. Baina zuk argitaratu nahi duzu, ezta? Nik nahi dut eta nahiko nuke. Norbait dago hor irakurriko zaituena. Errespetua badago pertsona horrekiko, baina aurretik badago beste momentu bat zu bakarrik zaude idazketa prozesuarekin. Eta horrela izan behar du, pentsatu gabe, jendeari gustatuko zaion ala ez. Noski niretzat, sortean neukan, ez da, nik ez daukat erreferentziarik, oso familia apaletik nator, marinelak ziren, nik Sabino Brakanekin ez da nor zen, ez geneuzkan liburuz betetako apalik, eta, orain ari naiz ezagutzen, ez da, idazle bikainak orain ari naiz ezagutzen, eta orain ari naiz pixkat blaitzen, eta nik beharra nuen idazteko, hasi nintzen, eta lehenengo orrialdeekin hasi nintzenean, Sabina Urrakak irakurri zituen, eta gainera eskertzen dio, Sabina Urrakak pasioa du, eta sinesten du, eta berak espazioa eman zidan, esan zidan zuk, idatzi lasai, beraz, presio gabe, mendik etorri gabe, neukan hor inozentzia moduko bat,
ez neukan beldurrik, liburua argitaratu eta gero, errelato bat ere badaukat, baina, klaro, historia hau barrutik sortu zait, eta behin arkitektura hori ikasi eta gero, hau da, ikuste, bueno, behar bada hor kuadro bat asma dezakezu, behin idazten hasten zarenean, baina horrek ez du esan nahi, historia ona izango denik, baina barrutik sortzen zaizun zerbait daukasunean eta esaten duzunean pixkat gero utzik gelditzen zara. Baina badaukat bigarren proiektu bat eta pentsatzen dut horretortzen zait ideia bat pixkat kutsakorra, ez dakit buruan daukazuen, drogen aurkako kanpaina horretan, nola gertzen zen ar bat, sudurretik gora, niri ere hori gertatzen zait, baina bizitza ez da horrelakoan, nik ez daukat ezer demostratu beharrik, eta azken finean, ideia horrekin jesartzen naiz idaztera, kaka sarra irtengo zait. Hau da, behar duzuna idatzi behar duzu, dantza pausu bat, eta hau amak esaten zidan, ez da zer esaten duzun, da nola esaten duzun, eta esaten zidan, ez duzu telebistarik ikusiko, gaizki portatzen nintzenean, baina da, nola esaten duzun, horrek orain zentzua da, gauzak nola esaten ditugun, horretan kontzentratu nahi dut, eta gero, kontuan izan behar dugu, jendea daukagula, guri begira dagoena. Hainbat gai dauzkagu, liburuaren esperientzia fisikoa. Nire liburuan dantzari buruz ari naiz, hainbatean, eta gorputzei buruz. Liburu biak dira fisikoak, esan dut lehen, Zilborrestea aipatzen duzuzuk, mariskadoren postura eta nirea dantzari buruz egituratua dago, eta bi emakumeen gorputzen inguruan. Protagonista daukago, protagonistak ezin du bere etorkizuna irudikatu, krisi existentziala pairatzen ari da, dantzaria da, badauka krisi momentu hori, eta ez daki aurrera nola egin, eta bere buruari galdetzen dio nola izango da nire etorkizuneko gorputza, badauka baita krisi bat, amodio krisi bat, ez daki baita amatasuna ama izango den ala ez daki gorputza nolakoa izango den etorkizunean, beraz, iraganeko gorputzera doa, amaren gorputza kasu horretan niretzat nahiko irreala da esperientzia unik, antzerako zerbait bizi izan nuen, eta orduan erabaki nuen gelditzea, eta jatorrira bueltatzea, hau da, natorren gorputzera jotzea erabaki nuen, amaren gorputzera. Orduan, etena egin nuen, eta amari esan nion. Eta hortik sortu zen pomulo ilejania, nik ez neukan elabarria bat egiteko ideiarik. Eta amari esan nion, gimnasia eskolak emango dizkizut, pixkat bere gorputzera hurbiltzeko, baina oharkabean, eta esploratu nahi nuen, niretzat amaren gorputza lurralde bada, eta deserosoa gainera, Niri deserotasuna sortzen zidan, ispilua delako, alde batetik. Eta azken finean, ikusi nahi ez dituzun gauza batzuk gogorarazten dizkizulako, edo pixkat distantzia mantendu nahi duzulako. Eta niretzat hori bidaia izan da, amaren gorputzera bidaia, nire gorputzera bidaia, eta baita jakitea ia mugimendu forma bietarako etorkizunik dagoen ala ez. Eta liburuak fisikoak dira, eta orain dela bi egun gauza bat irakurri nuen, eta pentsatu nuen hori esan behar dut. Juan Rulforen anekdota bat irakurri nuen, eta Pedro Paramo argitaratu zuenean, erresumatuko kritiko batek, lehen aldiz irakurri zuen liburua, eta esan zuen ez zitzaiola ezer gustatu, eta ahots gehiegi zeudela, etzela ulertzen, ez da gizar koen, uste dut, erresumatuko kritiko bat. Gero, urteak igaroala, gizon hori itxu gelditu zen, eta Pedro Paramo irakurri zuen berriro, baina brailen, hau da, ez zuen. Hau da, hitzak ukitu egin behar izan zituen liburua irakurtzeko. Eta orduan esan zuen, orain, dena entzuten dut, orain bai. Hau da, Pedro Paramo inork ez du idazten eta denek hitz egiten dute. Eta izugarri gustatu zitzaidan ideia hori. Hau da, nola datozen liburuak esperientzia batetik baita, esperientzia fisiko batetik, eta nola hel daitezkeen baita liburuak gorputza zeharkatuta. Noski nik gorputza asko sentitu dut, eta niretzat argi zegoen,
filtro edo hortatik pasatu behar zen. Da, nik banuen bai gimnasia manual hori, amarekin egin nuena idatzi nuen, horrelako liburuzka bat, amarekin edukitako esperientziatik, oso surrealista da, nire amak ez du kirolik egiten, ez du ezer egiten, orduan, nire proposamen hori pixkat surrealista zen, gainera aitzakia bat asmatu nuen, esan nion nagusiai gorputz heziketa eskolak edo gimnasia eskolak eman behar nizkiela, beraz nik nahi nuena zen bere gorputzera hurbildu eta berak onartu zuen eta etorri zitzaidan etxera txandala jantzita eta pentsatu nuen, orain ez daukat beste erremediorik eta jarraitu behar dut. Eta hasi nintzen eskolak ematen, altza, eskua eta 3 egun. 3 egun, ezin izan genuen pantomima hori gehiago luzatu, baina pentsatu nuenik, hau, idatzi behar dut. Esperientzia hau jaso behar dut, ikusi behar dut zer gertatzen den gure artean, eta hor, hasi zen Pomuloi zerkaniaren hasia edo, hasieran manual bat zen, eta gero beste zerbaitetan bihurtu zen, oso esperimentu arraroa da. Bai, galdetu didazu, noski, gutxi hitz egin dugu ona fresko eta urduri etortzeko, Eta gorputza aipatzen zenidan, eta noski, nik ere gorputzarekin idazten dut, eta zeharkatzen hau, baina etzat gorputza paisaia da, eta lurraldea da, niretzat irla pertsona bat delako, hau da, niretzat nik bakartasuna ez dut sentitu Irlan, hau da, Karreironen, hor badaukagu naturparke bat, niri lurraldeak inoiz ez nau bakarrik utzi. Beraz, gorputz horretatik kontatzen dut, eta hor daude errotuta historiak. Eta lehen esan duzuna, ikusteko gaitasuna, orain bai ikusten dut, orain dela urte bete, trenean nengoen, eta gizon bat zegoen betaurrekoa jantzita, baina, betaurrekoekin, eta ni maleta bila joan nintzen, eta zen lagunduko zaitut, eta gero ikusi nuen, horrelako mugimendu arraroak egiten zituela Atzamarrekin, orduan pentsatu nuen, bai, itxua da, eta orduan hitz egiten hasi ginen, eta kontatu zidan, behin, mendira joan zela lagunekin, baina gaua etorri zela, eta orduan berak bakarrik zekien nola bueltatu, usaintzen zuelako, eta esaten ziren, bai, noski zuek ikusten duzue, baina momentu horretan ikusmena, azken finean, hori asko gustatu zitzaidan, hor beste modu batera begiratzeko gaiz zela bera, eta badago beste esaldi bat, Chantal Maiagena, orain dela gutxi deskubritu dut, eta berak esaten du, umetan bizi duguna ez dugu faltan botatzen, faltan botatzen duguna da, ume gisa nola bizitzen ditugun gauzako, da, harridurarako gaitasun hori, azken finean, eta hori gure idazmenean badago, harridurarako gaitasuna, jolaserako prestutasun hori, ni Irlan nago, nik tailerra daukat, eta ikasleak etortzen zaizkit, grabatu eskolak ematen ditut, eta, nik batzuetan argazkiak egiten dut, berriak izango balira bezala. Saiatzen naiz pixkat beti ere ikusten ikasten, etengabe, eta zure liburuan aurkitu dut hori, hau da, idazketa zabaldu, eta hor pixkat zirrikitu batetik sartzeko gaitasun hori. Denbora pikin bat daukagu. Vamos las dos también de... Bai, lehen ere aipatzen zenuen paisaiaren kontua, horri buruz hitz egin dugu. Gure bi eleberrietan presente dago paisaia. Eta aipatzen dugu zer nolako aztarnak uzten ditugun paisaian eta zer nolako mugimenduak. Pomuloi lejanian, une jakin batean, protagonistak bere buruari galdetzen dio, zer geratzen den egin ditugun keinu horietatik, zer nolako gauzak desagertzen diren, eta zer gelditzen den, adibidez dantzan. Asko lantzen den kontu bat da espazioak zein eragin duen mugimenduan. Eta hori nabarmena da. Espazio handi batean mugimendu batzuk egongo dira eta espazio txiki batean baldintzatu egingo dira mugimenduak. Baina alderantzizko bidea arraroa da. Hau da, zer gelditzen da gure keinuetatik espazioan. Eta bi eleberrietan agertzen da, gesto ugari daude keinuak memorian geratu direnak, adibidez, laztan bat, agur bat. Hau da, behin gertatzen diren gauzak desagertzen direnak. Eta gauzak behin gertatzen dira, gero desagertzen dira, eta hau oso purua da. Presentzia bat edo ausentzia bat da gelditzen zaigun gauza bakarra.
gure eleberrietan hori ikusten da, gauzak, desagertu diren gauzak harrapatzeko nahi hori ikusten dugu. Adibidez, gauza batzuk egun batean agertzen dira eta desagertu egiten dira gero. Adibidez, agur bat gertatzen denean. Liburuan figura batean fijatu naiz, Susan Burcheseneko koreografa bat da. Irakurtzen baduzue, ikusiko duzuen orden. Liburuaren motivazio iturri nagusia da. Eta elkarrizketa bat irakurri nuen, harena, Susana honena, eta gauza bat aipatu zuen. Eta esan nuen, emakume hau nire pentsamenduetan sartzen da, ezta? Hark esaten zuen, lagun batekin hizketan ari zela, esaten zuten, zer geratzen da dantzatik, zer du efimerotik dantzak, eta lagun batekin ari zela horretaz, su artifizialekin ari zen lan egiten zuen lagun honekin, hark esaten zion, gelditzen dena da, efimeroa den hori, eta ideia hori asko gustatzen zait, zerbait geratzen da, bizi dugun horretatik guztitik, eta pasaian presente dago. Gero, gogoan dut, zure liburuan kuadro bat aipatzen duzula, ez da? Kuadro bat margotzen dute, txakur batek margotua, eta margolaria gero damutu eta moldatu egin zuen, eta txakur bat ezabatzen du, irudi horretatik, eta mundu guztiak imaginatzen zuen hor zegoela, belarretan, ez da? Bai, kuadroa aurkeztu zuen txakurri gabe. Baina izena zen txakurra desagertu eginda. Tira, oso gaizki kontatu dut, ez nuen gogoan kuadroaren izenburua. Bai, baina gogoratu naiz, tira. Zuk hemen jarri zenuen etorkizuna, galdera bat, baina ez. Hada, nik etorkizunari buruz hitz egingo nuke, hemen jarri diazu, eta etorkizunera begira. Zer egingo genuke gero, ez da? Eta nik pentsatu nuen, ongi esaten dudan, gutun zuria da, txurian dagoen gutuna. Hau da, eta horrek esperantzak hartzen dit gogora, ez da? Beraz hor, esaldi bat asko gustatu zitzaidan, eta hemen apuntatu dut, irakurri nuenean, testuinguru batean zegoen, behar bada ez horren testuinguru baikorra, eta esaten zenuen gustatuko litzateke etorkizuna maitatzea. Eta etorkizunak mareak bezala ekarriko zidala bueltan nirea den hori, ez da? Nik hori honekin lotu nahi du, zertarako idatzi, idaztearen lana hori, horrekin galdetuko nizuke, zuri hemen zuzenean, zertarako. Ez dut esan nahi, idazketa osasuntxo izan daitekenik, gauza konpontzeko balio dezakenik, edo puntu honetara irasteko balio duenik. Baina zuk idazten duzunean, ze leku igaro dituzu, zein bidai egin duzu, zer ekarri dizu zuri, zer sortu dizu. Buru uste ugari, baina etorkizunaren ideiarekin bat egingo dut, lotuko dut hau. Nik planteatu ere egin izan dut. Borondate bat badago. Hau da, liburu honen abia puntuan, lehen orrialdeetan protagonistak, ideia hau adierazten du. Etorkizuna maitatzeko beharra dut. Eta nik uste dut idazteak horrekin lotura duela. Eleberriaren hasieran, Pomuloine janian, protagonistari gertatzen zaiona da, krisialdi batean dagoela. Eta esaldi bat gogoratzen du, Suediako balleten esaldi bat, konpainia horrek abanguardia izan nahi zuen, 20ko hamarkadan, eta Jean Cocteauren lanak baliatzen zituzten, oso gauza surrealista da abanguardista zen, eta leloa oso moderno iruditzen zait, esaten zuten, batez ere dantzaren munduan. Dantza oraina baita, esaten zuten. Ballet suediarretan etorkizuna maitatzen dugu, maite dugu. Eta esan zuen protagonistak, hau da, behar dudana. Idazketa prozesu baten aurrean jartzen naizenean ere, gauza bera, etorkizuna maitatzea beharrezkoa da, eta amatasunarekin gauza bera. Amek zer egiten dute? Ama izatea erabakitzen duen pertsona batek zer egiten du, boto bat bezala ematea da, etorkizuna maitatuko duela hitz ematen du, ezta? Eta hori da funtsean, etorkizuna maitatzeko asmoa, eta une batean oraina baino ez dugu, baina ideia hori
oso argigarria egiten zait, etorkizuna maitatzeko dugun gogo hori, behar hori. Eta gainera, horixe bera egiteko saiakera bat dago horren atzean. Eta aipatzen genuen, amaieran zer gertatzen den, liburuen amaieran zer dagoen, itxaropena dagoela esaten didazu, bi liburuetan. Askotan esan izan dit, Pomulo oso liburu tristea da. Bai, tristea da. Oso gauza tristea daude, bai. Baina, bai, ados nago. Bi liburuek badute itxaropena. Jarroa bukatzen duzunean. Eta ez da spoilerra, lasai. Eta da, oso ederra da. Udako azken eguna da. Haize etxo harin bat dago. Eta jarroa, haizea, sentitzen da, ez da? Eta udako azken eguna dela esaten dugunean, beste zerbait datorrela adierazten du liburuak, eta liburua amaitzen da haizearekin, beste zerbait datorren seinale, gerora beste zerbait dagoen seinale, eta liburua horrela gelditzen da, nolabait zintzilik gelditzen da. Eta mendebaldetik ekialderako lerro zuzen hori deskribatzen da liburuan, eta lerro horrek jarraitu egiten du liburua zaratago, jarraipen badauka, eta hor ikusten dugu gure borondate hori, esperantza izateko borondate hori, zerbaitek jarraituko duela pentsatzeko borondate edo asmo hori ikusten dugu horratzean. Nik ez dut inolako proiekturik orain etorkizunera begira eskuartean, baina baliteke hildo horretatik jarraitzea. Bai, jarroan ere ikusi nuen, duela hilabete batzuk, elkarrizketa batean, ikusi nuen euskarazko irrati batean, okerrez banabil, hemengo irrati batean, hor elkarrizketa bat egon zuen, eta jarroa aipatzen zuten, ezta? Eta GEADeko S-rekin aipatzen genuen, ez dakit, une hartan, ez dakit, jarroa jotarekin ero jerekin ote den, baina marinelek haize arina dela esaten dute, hitz hori adierazten duenean orduan, hor adierazten dugu eriotza beste zerbaiten jaiotza dela, izen horrekin. Eriotza eta jaiotza elkartuta baleude bezala, natura, elementuak hor ditugulako, horiek taiutzen dute zure izaera, zure nortasuna, eta ideia hori garrantzitsu eriutzen zitzaidan. Eta gainera, Kansoniko Mariarekin hitz egiten ari nintzela, esaten genuen adibidez jarroa, Pomulo y Lejania ditugu historia desberdinak dira, lengoaia desberdinekin idatzita daude, baina, gero, berriz irakurtzean, noski bazuk dantzari buruz hitz egiten duzu, eta gauza benetan ederra da, erresistentzia eta esperantzasko ekintza bat da. Eta hor, leku batean gelditzeari buruzko istorio bat da, leku batean zerbait eraikitzeari buruz. Eta, bai, susto hartu dut, soinu hori entzun dudanean, batean pentsatu galderetarako txanda irekintzen zela. Bai, mesedez, pentsatzen ari nintzen, Euskal Herriari txalo egin nahi niola, eta berriz ere gonbidatzeko eskatuko nizuela. Zertan ari ginen? Zer esaten ari ginen? Leku batean, erresistitzeko gelditzeari buruz ari ginen. Bai, horixe bera, hortxe gelditu zait ideia. Hau da, ez edukitzea ihes egiteko asmorik. Bai, eta ari ginen gainera, gai horretaz, oso presente dago gai hori, amen gaia, bai, liburuetan. Hau da, gelditzen diren amak. Nire kasuan, aipatzen dut protagonista bat, hau da, protagonistak ama da, bere bizitzako momentu batean gelditzeko erabaki hartzen du, eta mugimenduari ez dio sentzurik aurkitzen, Nietzschek bizitzako azken etapan bezala, beraz, gelditzea erabaki zuen, mugitzeari ustea. Kontatzen zenidan, zure kasuan ere ama hori oso presente dagoela, mugitzeari uzten dion ama hori. Eta esaten duzu nire amak uzten du jan dezaten, ez? Ez du hiltzeko beldurrik, edo ez dio beldurrik heriotzari, eta eman egiten die bizitza alabi, nolabait esateko. Une bat iristen da, atzuetan ikusten dugu, amaren bizitzan, batez ere alabaren nerabezaroa iristen denean. Hor, armairuan batean gauzak desagertzen dira, amaren arropak, eta hasten da agertzen alabaren arropa, eta alabaren gorputzak dena betetzen du, eta amaren gorputza desagertu egiten da, beldurgarria iruditzen zait. Eta batean, alabaren gorputza dena,
alaba nerabea delako, emakume nerabeaek dena hartzen dute, espazioa betetzen dute, eta emakume amak pentsatzen du, erabakitzen du geldi geratzea. Izugarri iruditzen zait. Alabarentzat ama izan da bidea urratu duena, gorputz bat da bestearentzat bidea, eta emakume hori gelditzen denean, bitakoraren kuadernoa hortxe gelditzen zaio. Ama gelditu egin da, orain zer egingo dut, ezta? Nik uste dut hor biok badugula eten bat, nolabait, gure orrialdetan oso begibistako dena. Bai, hor mina ere ikusten da, ezta? Nolabait, buruko gaixotasuna ez da psikologiako liburu bat, ez dago elementu nabarmen bat gure kasuan, baina zerbait somatzen da, ez da? Zerbait somatzen da. Hau da, heldua nire kasuan, adibidez, hor ikusten dugu zer gertatu zen, gauza batzuei buruz ez da hitz egiten. Hori ere hor ikusten dugu jarroan, adibidez, historioko protagonista emakumeak dira, emakume arraroak. Ni arraroa naiz. Bai, niri benetan ikaragarri gustatzen zaizkit arautik kanpo gelditzen diren emakumeak. Bai, nire kasuan ere, ni ez nago eskontua, ez dut semalabarik, nire bikotea beste puntan bizi da, jendeak begiratzen dit, benetan begiak asko irekitzen dituzten, nire begira jartzen direnean, harrituta gelditzen da jendea, kanak dauzkat, ile txuria, eta aipatzen eta batzutan deitzen didate, ni naizela bohemioa edo horrelako gauzak esaten dizkidate. Liburuan ez dute romantiko bihurtzen, hau da, nik erabaki nuen bizitzea, hasi nintzen, 17 urtekin, gero bueltatu egin nintzen gerora, eta nik bizitza hori nahi nuelako, eta hor erresistitzen dut. Eta nire kana eta guzti han gelditu naiz. Emakume hauen historia kontatu nahi nuen. Illa Darousan beti gauza bera, ez da? Beti galdetzen baduzu Illa Darousa, Arousako itsasadarra, eta beti gauza bera tortzen zaigun burura narkotrafikoaren afera, ez da? Eta nik, ostera, nire inspirazio iturri izan ziren emakumeen bizitza, historioa, kontatu nahi nuen. Emakume horiek bizirik jarraitzen dute, emakume horiek nire familia izan dira, eta nik ez nituen ezagutu, nire amona, Mariska Dora zen, aspaldi hil zen, eta jakin nuen, oinutxik joaten zela neguan marisko bila, Galizian, izugarrizko hotza egiten du. Eta beraz, su bat egiten zuten hondartzatik gertu, gero berotan sartzeko. Ez zuten oinetakorik, ez zuen barruko erroparik. 16 urtekin lehen aldiz erosi zituen barruko erropak. Nire amonak ez zuen barruko erroparik 16 urte bete arte. Bai, iruditzen zait garrantzitsua dela, hori dena jasotzea. Badirudi emakumeon historiak ez direla garrantzitsuak. Niretzat, bai, horrek izugarrizko soinua du, izugarrizko indarra. Emakume, bakarrik bizi diren emakumeak, soltera direnak, emakume nagusiak, zarrak, kana dituztenak, adibidez kasu honetan aipatzen dugu emakume bat, bilobarekin bizi dena, eta tira, minari buruz hitz egiten da, orbanak gorputzean, hor agertzen zaizkigun markak, bizitzan markak gure gorputzean ikusgai direnak. Eta hor, pixkanaka neure burua ireki eta bilduzten dut liburuan. Bai, oso ongi dago hori den entzutea, bai, ongi dago, oso ongi. Bai, galdera txandan gaude? Galderen txandan dagoeneko? Vale, Gracias. sí, no, todavía. Es que recasco. Hablando de los personajes que aparecen, yo es que he tenido una iluminación. Bai, tira, ni ideia bat etorri zait, duela gutxi gauza magiko bat jakin nuen. Andreari esan nion, kontatu behar dut, duela bi egun gertatu zait, oso aste txoroa izan dut joan den astea. Eta hemen ere partekatu nahi nuen. Liburuan, irakurri baduzue, jakingo duzue. Susan Burch dantzariari buruz hitz egiten dut, eta huraxe da, nire aingerua, nire motivazio, inspirazio iturria, eta oso emakume arraroa, arraroa izan zen. Oso ausarta, oso gauza desberdina egin zuen. Izan ere, eszenatokian eta eszenatokitik kanpo, lerro zuzena egin zuen bizitzan, ekialderantz, nolabait esateko. Eta emakume honek, eszenan lehen aldiz agertu zen 1970 urtean, koreografia bat egin zuen, lerro
zuzenean ezkerretik eskumara. Eta horre ez zuen erabili espazioaren sakonera, baizik eta bera profilez agertzen zen, nahiko deserosoa zen hori ikuslearentzat, bea bakarrik agertzen zen, oso motel egiten zuen dantza, ezkerretik eskumara, aurrerapen hori nolabait irudikatzeko, oso arraroa zen. Eta gero, beranduago, obsesio bat zuen, Amerikarra zen eta Frantzian bizi zen, eta esan zuen nik, ekialdera iritsi behar dut, sorlekura, nolabait, eguzkia sortzen den lekura, hurbildu behar dut, mapan lerro zuzen margotu zuen, eta bidaiatuz joan zen, Japonian amaitu arte. Bere egunerokoetan, bere bidaian, jaso zuen noandik zijoan, Turkia, Egipto, Txina, Etiopia, zerkatu zituen leku bakoitzean, fijatu zen, ikusi zuen jendea nola mugitzen zen eta nola kontzebitzen zuen espazioa jendeak. Ulertzeko nola pentsatzen dugu. Harentzat lotura dago pentsatzeko moduaren eta mugitzeko moduaren artean. Tira, laburtzeko. Emakume hau, Japonian bizi zen, nik hori banekien, baina enuen ideiarik ere, hilikote zegoen edo ez. Nik Pomulo Ilejani idatzi nuen, jakinda, Susan Burch munduko bazterren batean zegoela, edo behar bada ez zegoela. Baina, pentsatu nuen, bera zen ere inspirazio iturria, eta kasualitate batez, nire bikotea duela gutxi Japonian egon zen. Ez dakigu ezer, ez dakigu nola, baina itzultzaile baten bitartez, interprete baten bitartez, hemen partekatu nahi dut, nire bikoteak itzultzaile bat ezagutu zuen, eta bideo batean, Susan Burchen zatitxo bat ikusi genuen, eta etxearen zatitxo bat agertzen zen bideoan, eta itzultzaileak esan zuen, Kinxu, artean bizi naiz, Kinxu. Eta ez alda hor bizi Susan Burch, eta bideoa erakutsi zion, eta bai, ni hemen bizi naiz, eta gainera ertz hori etxe puska hori ezagutzen dut, eta kasualitatea hori da, azkenean liburua Susan Burch iritsi zaio, joan den egunean argazki bat iritsi zait, emakume hau liburua duela, ilusio handia egin zidan, gainera liburuak zirkulo bat, bete du, itxi du gaur gutun zurien duela, 2 aste, liburua eskuan duela Susan Burchen argazki iritsi zait. Gero, Mariari eta editorei basatuko dieta unere kontu bat da, partekatu nahi nuena, baina tira, liburua harengana iritsi izana, benetan, izugarria da, beldurra ematen dit, ark irakurtzen badu, esango du, eta emakume honek dena asmatu du, nor da Estefania hau. Tira. Interprete horrek oso gutxi ulertzen du espainiera eta poliki-poliki itzuliko dio, poliki-poliki alduen moduan, eta tira, emango dit bere iritzia, baina bai, esaten dudan bezala, zirkulo hori itxi dut. Hau oso magikoa da, ez da? Bai, horrekoan, Bila García de Arousan irakurketa klub batean, bazagoen neska bat, arduraduna, gure uartekoa dena. Amaitzean, galdera egin zidan. Saladina, nola hartu du familiak? Saladina da, existitzen ez den nire personaia bat. Saladina bat zegoen uartean, antza, eta aurrek beldurra zioten. Emakume arraro bat, dirudienez, baina desberdina zen, nonbait. Idazketaren boterea erakusten digun zerbait, ez da? Eta idazketak hori ikusten dute, oso tresna ederra da, mundua ulertzeko, baina baita ere, gauzak testutik ateratzeko gaitasuna dauka, idazketak. Eta begira, Saladina bat existitu da. Eta ni jakina izan banu ez nioke izen hori jarriko, noizki ez naizen gaiztoa, 5.000 laguneko herri batean izen hori jartzea justo, gainera Saladina izena, pentsa. Bai, eta gainera liburu hauek elkartu egin gaituzte, ez da? Nik irakurri nuen, Andrea Fernández Plata esan zidaten. Eta irakurri nuenean, pentsatu nuen, tira, hau, izugarria da, oso konektatua sentitu nintzen zurekin, eta iruditzen zait konexio horrek jarraitu egingo duela, noski baietz. Bueno, podéis hacernos preguntas. O sea, que le apetece... Nos chivan, ya. Bai, esaten digute, bai, galderetara pasatu behar dugula, bai. Bai, ja Derousaraino joan gara, nahiko urruti dago, eta hegazkinari beldurra izugarria diote, lurra hartzean negar egiten dut, pentsa.
alakoa naiz ni, pentsa, onaino etorri naiz eta galderetarako mentxenago. Bideo bat ikusi dut, ez dut TikTokik, baina TikTokeko bideo bat atera zait, norbait beldurra badu kontatzen du. Hau da gelatinazko baso bat, imaginatu. Eta hau da pelotatxo bat, sartzen dut hor, gelatina horian. Eta neskak esaten du. Neska batek esaten du, gelatina asko mugitzen bada, hau asko mugitzen da, ez da? Gutxi mugitzen bada, ez, gelatina ez da mugituko, baina asko mugitzen bada, ez, haizea da, pentsa. Bai, hori jarroa da, haizea, ez da? Bai, eta horrela egin zuen hegazkinak eta nik etengabe esaten nuen gelatina. Eta hori da idazketaren boterea, zerbait, sorginkeria bat, moduko bat esatea, bai. Ze gauza ederra, gelatina baten erdian egotea, ez da? Bai, eta posten naiz, hemen abuelako, baina hau, tira, nahiko bidai luzea da, trenez 11 ordu dira. Norbaitek nahiko balu, etor da dila. Galderarik badago, aprobetxatu. Hementxe gaudeta. Jo, no se ve. Se ve Sí, ¿no? Hay que hacer como así. Estamos como A mí me ha llamado la flaseadas. atención, no sé, igual es una... Hola. ¿Se oye ahora mejor? Entzuten nauzu? Tira, ari ginen ekialderako bidai horretaz. Ikusmuga berriak aurkitzeari buruz hitz egin izan da. Eta ekialderako bidai hori sorlekurantz zer da? Argirantz doan bidai bat da. Hau da, jaiotzen den eguzkirantz hurbiltzeko bidaia da. Hori da argiaren iturria nolabait, arantz jutea da. Susan Burch koreografoak hori bilatzen du. Argira hurbiltzen gaituen, etorkizunera hurbiltzen gaituen bidaia, kronograma bat zeharkatzen du, denbora lerro bat. Eta bidai hori da, argirantzako bidaia bat. Eta gainera, bidai hori fisikoki argira hurbiltzeko bidaia da. Eta nik badut teoria bat. Mugitzeko moduetan ikusten dudan eta da, lurrera, zorura hurbiltzen gaituen bidai bat da. Ekialdeko herrialdeetan lurretik hurbilago bizi da jendea, materiarengandik hurbilago. Ni Egiptoko, Libanoko dantzak ikertzera joan nintzen. Eta dena hemendik behera gertatzen da. Emakumeak askoz ere konektatuago daude, gizonak ere askoz konektatuagoak daude, aldakatik behera gertatzen den guztiarekin. Eta haien inspirazioa da gauazi ijitoen mugimendua. Basamortuan mugitzen ziren zama handia eramanez. Eta beste oreka bat zuten, eta aldaka askoz gehiago mugitzen zuten. Indian lurrarekin lan gehiago egiten dute, materia eta lurrarekin konektatzen dira, eta askoz gehiago makurtzen dira, eta aldaka gehiago irekitzen dute, zoragarria da. Lurrean bertan bizi dira, batzuetan lurraren gainean eseri eta lan asko egiten dute. Japonian ere bai, esertzen dira gehiago. Beraz, protagonistek badute beldurra erortzeko, amak batez ere, eta sortalderako bidai hori, hori da, bilatzen dugu lurra, sorlekua. Nire kasuan da bueltako bidai bat. Nire kasuan da buelta bat. Oda, estena batean, aipatzen da atxikimendu hori. Uhartetik ateratzen baldin bazara ere, inoiz ez duzu guzti zuzten irla hori. Eta gauza bat gertatzen da, uharteko jendea gelditu egiten da. Eta jendea uhartekoak bueltatu egiten gara. Liburuko estena bat badago, eta da ama, Madrilera joan zen, han jaio ziren seme alabak, senarrangoa zen, eta idatzi zutzi zuen, hiltzen zenean, itzuli egin nahi zuela. Liburua ikusten baldin baduzue, hilez egindako trentza bat agertzen da. Hori aurkitu nuen, ematen zuen nolabaiteko soka bat,
ontziak lotzeko edo zilborrazte baten antza zuen. Ontzia ezin duzu, txalupa ezin duzu tenkatu, lotua duzunean soka hori ezin duzu tenkatu, eta hori maitasunarekin ere gertatzen da, ez da? Hori beharrezkoa da lotura hori izatea ohartera bueltatu ahal izateko eta bertan gelditu ahal izateko. Hola, es para las dos, porque por lo que... Galdera hau biontzako da. Zuk tailerrak egiten dituzu, zu irakaslea zara, nola bateratzen dituzue bi gauzak idazketa eta beste lanak? Niz naiz idazlea, baina idazle banintz, segura asko, inspirazioa lortzeko behar bada, ez dakit, zerbait beharko nuke, zuk esaten didazu, alemana irakasten duzula, ez da? Zuek ez zarete idazleak lanaldi osoz, ez da? Benetan iruditzen zait txalogarria. Nola lortzen duzue? Bi gauzak egiteko, idazle izateko eta lan egiteko beste kontuetan. Eta inspirazioare lortzeko. Benetako erronka izango litzateke nik egin beharko banu. Noski, idazle esatea da niretzako ni harrituta gelditzen naiz. Ni dantzaria naiz. Eta idatzi dut liburu bat, baina tematu naizelako, burugogorra naizelako. Hasi nintzenean idatzen, esan nuen, tira, beti izan naiz idazteko zalea, nik kazetaritza ikasi nuen, eta asko gustatzen dit irakurtzea, eta oso presente daukat. Baina ez dut pentsatu, tira, orain idazle izango naiz. Ez. Oso burugogorra naiz, esperimentu hau egin nuen, eta hau idatzi egin nuen. Baina ez dut nire burua idazletzat hartzen. Burua uste bat da, etengabe pentsatzea prekarietatean, ez? Edo zein artek duen oskortasunean, hau da, lanean jartzen zara, eta denbora librea duzunean, minutu batzuk horretan pasatu ditzakezu. Batzuetan esaten dizute, ze ondo goizean lan egiten duzu irakaskuntzarako, eta arratsaldean zure plazerrarako denbora hartzen duzu idazteko. Idaztea hobia da, zaletasuna da, markatu niretzat, izugarrizko burua ustea da, izugarrizko ahalegin askatzen du. Zergatik egin dudan beraz? Tematu egin nintzelako. Baina izugarria da, hori horrela izatea oso gogorra da. Ni eskertuta nago, berandu iritsi nazelako idazketara, gauza hauek aipatzen dira batzutan, nola batzutan esaten diguten berandu iritsi garela gauza bat egiten hasteko, ez dakit. Iruditzen zait, hori esaten digutenean, jogur bat bagina bezala tratatzen gaituzte, iraungi egingo bagina bezala. Ni eskertuta nago ordea, asko entzun dudalako orain arte. Adibidez, paper bat hartu dezakezu eta idazten hasi. Nik uste dut idazketa dagoela beti ikustea horretan, ez da? Eta entzute horretan, hor dago. Nire aita bitxia marinela da. Eta behin, etorri zitzaidan, koñata eta beste jende bat ere bai, eta merienda bat egin genuen, eta beti asko gustatzen dit entzutea. Galderak egin nizkien eta entzuten egon nintzen. Eta jakin nuen, gizon bat exilio erbesteratu egin zela gerra garaian, eta gartzelan egon zen, askatzera zihoazenean, antza denez hil egin zutela. Eta gorpua non zegoen jakin zuenean, emakume batek, lortu zuten gorputz arrastoak biltzea, eta almohada baten zorroan ondar horiek, zur horiek sartu zituzten, istorio benetan iluna da, baina benetan ekintza ederra izan zen. Eta nik arratsalde hartan entzun egon nintzen. Istorio pila bat jaso nituen, hau da, esan zidaten, nola joaten ziren aurrak txorien kabitxoak hartzera, eta gauza oso errak. Eta gero etxera joaten nintzen, eta olerkiak idazten dituen. Hasieran benetan bete egiten ninduen honek, hau da, pentsatzen nuen nik banituen erreferente batzuk, baina ni ez nintzen beste idazleak bezala, nire referenteak ziren nire ama, nire amona,
Baina zorioneko, suerteko naiz, berandu iritsi naizelako kakotxartean idazle lanetara. Eskuekin lan egin ahal izan dut, denboraren parte handienean. Eta horri esker beste modu batean idazten dut, eta beste hizkera batekin, beste lenguaia batekin idazten dut, eta horrek ematen dit beste botere bat. Hor, badago disiplina bat, idazteko, beharrezkoa da, nik ez dut horren beste sufritzen, nik gozatzen dut, ia esan. Baina idaztea ez da, gauzat idazten egotea bakarrik, da, orain egiten duzune idaztea da, baina gero beste gauza batzuk egin behar dituzu hori egin ahal izateko. Bueno, quería preguntaros cuál es la diferencia. Zuek praktikatzen dituzuen beste lenguaia eta idazketa, zein da desberdintasuna? Hau da, adibidez, zer sentitzen duzue idazten duzuenean, edo dantza egiten duzuenean, edo nire kasuan oso ondo uztartzen dira. Esan bezala nik koloreak lantzen ditut, eta arazo horiek gero horri zurira ekartzen ditut, ezta? Hor badago zerbait mugitzen ez dena, eta hor paisaia bat zerbait egin behar duzu, eta zuk espazio bat eman behar duzu hori dantzan jartzeko. Horrek baliabide pila ematen dit, eta disiplinetatik haratago, nik herrian daukadan bakartasun horrek asko eman dit, landa giroan bakartasuna gailentzen da, eta niri bakartasun horrek lagundu zidan ikusten. Espazioa agortu egiten delako, azken finean nik hondartza bera ikusten dut, arroka berdinak, pertsona, baina, bueno, niretzat nik behar dudan guztia bertan daukat, eta zerbait nahi badut, kotxartzen dut, eta banoa, baina nik ez dut beste zer beharra, ez da, pandemian mundu guztia desesperatuta zegoen, ez da, nahi zuen pixkat, zegoen lekutik ies egin, ez da, eta bazirudien, jendeak hori nahi zuela, nik etxeko lanak eginda neuzkan, eta azken finean nik ez dut ies egiteko behar hori, ez da, eta horrek laguntzen dit, narrazioak egiterako orduan oso bisual egiten dut, eta ikutzeko modukoa, eta zeintzuk dira ezberdintasunak, ez dakit, ez dut gehiagite hori zatu nahi, baina nire esperientziatik, niretzat dantza egitea errazagoa da. Ez duzu helmugarik, nire improvisatzea gustatzen zait. Gauza asko egin ditut, baina hori gustoko dut, eta behar bada hor badago idazteko abia puntu bat, baina idazterakoan definituago dago. Baina dantzan ari naizenean ez dakit, abia puntua da intuizioa, eta azken finean zure desioak entzuten dituzu. Eta nahi duzuna da, edo behar duzuna da desiatzen, edo desiatu ahal izatea, ezta? Eta niretzat errazagoa da musikarekin, edo xiltasunarekin, edo gorputzarekin errazagoa da gune horietara iristea. Gune horietan, baimena ematen dio dalako neure buruari desiatzeko, baina desiatzea da azken finean leku batetik beste batera joateko hori, ez da? Ez da hain garrantzitsua, baina hor banago jolasean. Eta idazten dudanean, idazketan niretzat beste zerbait da, eta orain oso serio jarriko naiz, eta idazten dudanean diot hau hemen geratu behar da, eta zerbait kontatu behar dut, eta zerbait serioagoa da, beraz, ni posago nago dantzatzerakoan, ezta? Baina egia da, idazten duzunean ere, idazketaren bitartez katarsia lortzen duzu, oso katarsiona da, eta badu abantaila bat ere, ez da, azken finean iraunkorra den lenguaia delako, ez? Azken finean da, etorkizuna maitatzea, hor geldituko delako, eta dantza zer da, edo esena artesenikoak, horrek zer daukate, efimeroak direla, ez da, gertatzen diren momentuan desagertzen direla, onerako edo txarrerako. Atahualpa Yupanqui gainera esaten zuen, ez da, bere herrian zegoenean, kontzertuetan, baserritarrak eta zeuden, eta batzuetan publikoa zer ziren, 2 pertsona, zein ederra, ez da? Askatasun horrekin sortzea, ez da, ez daukat inor, baina niretzat literaturak badu abantaila hori, ni hemen nago zuekin, eta zuek nire liburu erosiko duzue gero, ez? Behar bada irakurtzeko beta izango duzue, baina dantza egiten badut hemen, listo, ez da? Hor geratzen da. Gero basoaz kaina batzuk hartzera, eta hasten duzu. Askar, agurtzeko. Gustatuko litzaidake hemen niri zerbait pintatzea, ez da? Orain dela ordu batzuk entzun dudan zerbait
esatea. Eta bapatean txakur bat. Badago hemen, esposizio bat, eta, bueno, ez dakit orain izena, baina Lemoizko zentralari buruzkoa da. Pasar a eso con Altri en Galicia. No. Ia, Altrirekin ere berdina gertatzen den Galizan, joan zaitezte. Y de repente, bueno, hay unas fotografías que tú puedes ver, ¿no? Vas viendo y Hor badaude argazki batzuk, eta paisaiak daude, eta zuek daukazuen kosta hori, ez da, ebakidura horiekin, eta zentrala, egilea bera, argazkiak egiten, eta hor badago gizon bat, ez dakite, baina oso kuriosoa da, ez da? Ze norbaitek ikusten, gizon horrek esan du, eta hor txakur bat dagoela, eta esaten du, ez? Badirudik gauza batzuk zentzurik ez dutela, ez? Batean txakur bat, ez? Eta hau da nik luzatu nahi dudan mezua, ez da? Azken finean hau da, bizitzara joatea irekita, ez da? Eta beste zerbaiten bila. Eta batean txakur bat, eta zein ondo. Eta honekin bukatu nahi dut, ez da? Esaldi horrekin, esaldi ezin ederragoa, ez dakit beste iruzkinen bat dagoen, mila esker hemen egoteagatik, eta nahi duzuen arte, zurito baten inguruan.